Egun guztioi, eta eskerrik asko haute bere entrantzagatik, bertso eskolan eta guztatutako gauzak, haben plazaratuko ditugu, eta, bueno, saioarekin hasteko, hau da ekin hasiko gara, horretik, amarazkan. Eskola aurten da nire etzea, eta hemen kantatzen nau pozez betea. Gogoratu zabalik duzula atea, espero dut zaioa asko gustatzea. Ona etorri gara gozondo pasatzen, eta txalo guztiak zuei eskertzen. Orain hasiko gara denok animatzen, hemen kantatzen ez baita esedez galtzen. Zabaldu iziltasuna mesedezta arren, hemen zen aukazu ezutik eta zuzen, prez gaitu zu edenok abesteko zen. Nik lau behin imago dizkizuet eta zuek bertso bain osatu bareko zuet zortziko txikian. Bebekan euki gentun zopen zarik eta indarrez eta gogoz abestu nun eta naizta galduta tera apur bat erreta, abestu egin nuen iluzioz beteta. Zetitu egin nuen sekulako hotzan, gorritu egin nintzen aizelako lotzan, dardarkan eukan eta gaur baitut bihotzan. Zure begitan ikusi egin nun izotza. Italiara joateko orain dut aukera, nik apurtuko ditut kateta barrera. Ez dut inoiz eukiko aukera berbera, ez dut begiratuko nik orain atzera. Azterketa ostean gazu dut indarra, eta atera zaitba niri ia negarra. Momentuan sentitu egin dut ta beharra, zelako desastrea, zelako gintzarra. Irunako pla osatu arte eta hau da zuen gaia. Gauza hauetan egiten dut, bai gehienetan ta paso, balen utzi zala bairtetzen, egin aldi da zu kaso. 16 urte dauzka arketa, du aukeratzeko beta, zuek borrokatu ezazue, nitxos nara noa eta. Film bat ikusten hemen zaudete, zuek biok ba ederto, lengo urtekoa gertatzeko, zuek etxean hobeto. Aurtengo deustuko jaietan ni, berandu naiz ni erduko. Hemen sufritzen duen bakarra, joen ni naiz eta punto. Amara baiokoan, aita semea tabernan daude. Amara gure alaba adina bai du, bai egiteko parranda. Gainera orain deustuko jaiak, larun batean izan da. Berak duen adinakin orain, ez da joan goera. Ez kezkatu Katalin zezu gaur, nirekin zatoz etxera. Gela batzera joan behar zarete, zuek orain ta lehenengo. Hogeita hamar urte auki arte, ez zarete ba irtengo. Orain ez nauzue ikusiko, ni oso aurperia laiz. Ama, geririk azu egin, zer berarekin bueltatuko naiz. Semea tabernan daude, amala jokoan. Batu gara eta ni egon naiz aurrena egon.
naiz aurrena. Malen beti modura heldu da azkena. Baina ni banator dau hemen tak hemena. Tani puntualtasunan beti naiz onena. Baina betiko lez ni heldu naiz lehena. Baina betiko lez ni heldu naiz lehena. Kuadrillan beti dago problema berbera, problema berbera. Aldatzen baden gure egoera. Jo onan ieltzeko egin behar dut karrera. Horrela jarraiz gero ninoa oera. Horrela jarraiz gero ninoa oera. Oraindik guk ez du, ez ebez konpondu, ez ebez konpondu. Publikoko norbaitek mesedez lagundu. Konportzeko tardatzen doguz bi segundu. Beti berdinak datoz eta baberandu. Malen zuk egin duzu, hau dena txukundu. Malen zuk egin duzu, hau dena txukundu. Ezagutzea du helburua. Egaldia izango da oso segurua. Trailaralai oso segurua. Trailaralai oso segurua. Belgikati datorren pertsona bani naiz. Pila kargatu behar eltxeko bagaraiz. Mantak ekarri ditut azkar lokartxeko. Ekarri aldizkariak niko bentsitxeko. Errusiara ongetorri izango zara zu. Hiriburu ederra daukagu detzen dena Mosku. Otarkorrak garela asko kesaten du. Baina aurko egunean gara zuentzat jatorgu. Gozokia gogoko dodito estatxaski. Baskariatu aurretik milaka argazki. Berdin zaigu zer hartu okela badazki. Mundu ezagutzea ez legoke gaizki. Bakoitzak du berea eta da izkera batzuk gara. Inglesak besteak euskeraz. Zefi bat aterako denok batera. Egazkina hartuta bidaia egitera. Indiako beroa nik asko maite dut. Gainera bertan daude paisai polit batzu. Zona bat eta kapela buruan. Ederra da Eskozia eta dago mundua. Oilartzak taulatuak hau horren guaia da. Ta fruta dastatzera etorri Hawaira. Trailaralai etorri Hawaira. Trailaralai etorri Hawaira. Amaitu da bidaia ikaragarria. Oso bonita izan da ta hori baita herria. Munduko leku asko turboletxa pasaren ez da egon txarto. Hemen berriz abestu aizelako zari. Hemen zedanok egon zari eta adi. Gaurko txaloak izan dira eta ugari. Eskerrik asko ona etorri denari. Etorri gara arratsaldean ondo pasa txeko asmoz. Txarto ala ondo eginda ere hartu gaitu zuen txaloz. Gure bertsoak abestuz gogor hau amaide zagun gogoz. Eskerrik asko etortzeagatik hau amaitu eginda gaurkoz. Bidarten bildu gara bertzozale danak. Dena uta ditugu kristalako algarak. Bertzolari guztiak gara bai bakarrak. Kendu egin dizkigu zue beldurta aizan barak.